Hainik gehiago izan iz gibeleko partean ikusten ez diren horiteik, laguntzaile, bai bat dira kusikotuzue filman animale batzo, eta horiek ekarri, horiek zaindu, eta horiek joko pixkat egin arazi. Bai, biziki mugimendu polita ikusi dugu filmak eta horietan, eta zinez jendea bildu du, eta denek aipatzen ginuen, eta sustut haurek aipatzen zuten giro hori sendi zen bai. Nik astelako aurra nintzen, eta detzen nintzen gesan filman. Aktore nintzen segitzen nien aktore prentsipala. Be bikain atseman dut, atin horretan hastea dira filma batzuetan parte hartzen. Eta baitatu dut aditzen filma batean.